Egun honeta ongi etorri Euskal Telebistako ikusentzule guztioi, gaur ETV2 eta Euskaraz zuzenean eskainiko dizuegu Zegama Aizkorriren 25. urteurren berezi hau. Bueno, Jokin, aurtengoa berezia esaten genuen eta gaurkoan falta ezin zena, Kilian Jornet handia eta emakumezkoetan aipatu Tobe Alexanderson, mundu guztiak hitz egiten du berari buruz. Egunon lehendabizi. Egunon bai, alaxe da, ezta? Beti Zegama berezia da, zai egotegea, egun hau iristeko, eta aurten agian inoizko partaidetza hoberenarekin, zein eta Kilian, ezta? 11 aldiz irabazi duena, eta bera bezain hain trebea den Tobe Alexanderson. Ikusin behar ze egiten duten. Ikusiko dugu, hemen 3 ordu terdi bueltan edo ibiliko da lehendabiziko gizonezkoa, eta gizonezkoen eta emakumezkoen zain hemen izango da. Metan Aitor Sainz, mikroarekin, prest etorri zara? Bai, alasean hartz, egunon Jokin, eta bai, prest etorri gara, atzo ikusi genuen, 25 urte hauetako izen handiak izan zirela hementxe Zegaman, jendetza bildu zen, hoiei guztiei txalo zaparra polita eskaintzeko, eta arratsaldean aurkezpen handia aipatu dituzuen Tobe Alexanderson, Kilian Jornet, eta beste batzuekin batera, eta bai, horren zain egongo gara hemen, ea zein iritsi leheneko. Beldurrez izan gara, Aizkorri ere elurtuta ikusi dugu azken egun honetan, joan dira elurrak, baina baldintza bereziak izango dira gaurkoan, eta baldintza hori esek aipatu zituzten bai Sara Alonsok eta Kilian Jornetek atzoko prentsaurrekoan. Bat eta aurrera! Jarri da bian Zegama Aizkorriren 23. ekitaldia, 25. urteurren borobi honetan, eta norbera ere hemen begira dagoela unkitu egiten da, oiei purdia jartzen duen irtera dau. Zer dau Jokin, kanpotik ikusita ere urduri jartzen naiz? Bai, nire bai, niaia negarra iteko gogoa, eta inbidia ere bai, pixkat. Naita ezin, eta bueno, une unkigarria da. Bizi izan dugun ontzat agian handiagoa goendik, baina ikuste dugu, ezta? Milaka zaleia goizeko 9 hemen, eta denak ere hiliak puntuan dituztela egongo dira. Irtera benetan unkigarria izaten da, korrikalari guztiak prest, eta jarri da bian mendi lasterketa aurretik maratoi bat daukate 2800 metroko gorantzako desnibelarekin, ongi ezagutzen dugun ibilbidea, lehendabizi Otzaurte aldera joango dira, handik Aratzera igo, Aratzetik Santi Espiritura jaitsi, Aizkorrira igo, hango kresterio guztia egin, Urbiako landetan barrena hanka pixka bat luzatu, Andraitzeko aldapa gogorrari ekiteko ondoren,